Estamos aquí debajo, por donde va justo este cachito que se queda. Y todo lo vamos a estupir. O sea, el 95% es por ahí. De los cuales vamos a una media de 200 puntos a la próxima de 3. Du gau hemen egotea, ekitaldi xume honetan Euskadiren etorkizunean aurrera egiten dugu. Abiadura handiko trenean bideari harri bat gehitzen diogu eta honekin azpiegitura hau martxan jartzeko eguna hurbiltzen dugu. Nire gobernuak abiadura handiko trenari abiadura handia eman dio. Eraikuntza lanak sustatzeko ahalegin berezia egin dugu trenoren garrantzian sinisten dugulako. Eta krisia ezin da lan hauek gelditzeko aitzakia izan abiadura handiko trena. Krisiari aurre egiteko berezik, bere biziko neurria dugu. Bueno, pues vamos a colocar la... Yeah.